Arratsaldeon ongi etorri Realaren denboraldi aurreko azken partidara. Azken norgehiagoka maila handikoa. Stamford Bridgen, Londresen arituko da. Beti gangora iteko, zergatik azkeneko ligan amargarren eintzuten eta oso urruti daude beraien ikuspuntua beste batzu diralako eta nik uste Realak oso gaztea, arrobikoak biak ere. Bai, harritzekoa da, ez, azkeneko partiduan biak batera ikustea, ez? Nik uste dut batez ere izango dela, normalean Inglaterra nola. Betisen aurka eta hortxe partiako beste protagonista handia, Xabi Alonso. Hasiko da bere ibilbidea Premier Liguen. Erne Cole Palmer, maila handiko jokalaria, goian estutzen, lerroa zeharo aurreratuta, ezka azken aregina Moises Kaizedok egin du, are hartzetik jaurtiketa, Ekuadoren jaiotako futbolariak, talde sendoa egitirok, hortxe da Pedro Neto, klub bakarra dela. Erdiaketa, errematea eta ozta ezin, baloiari eutsi. Alex Remiro eta gaur Stamford Bridgen Aston Villako jokalari horiak Morgan Rogersek debuta duen jokalariak erdietsi du bat eta utzekoa. Patxe alatezaina ezin baloiari utzi Nafarrak eta ezin hobeto ekin dio bere ibilbideari. Horrela postu bat eman behar zaiola, denok gera arrobizaleak, gero beste gauza izaten da beti, ez? Pitxaketak egiterako orduan, noiz arte dago. Ez galdu, hori da. Askotan, azken unean, jokalari garrantzitsuren bat kentzen dizute Erne, jaurtiketa eta gutxigatik ez da baloia ate barruan sartu. Egaretik barrualdera jodu Ander Barrenetxeak, jaurtiketa pozoitzua egin du, zazpi zenbakiak, eta oinean Pedro Neto, jokaldia bizitu nahi, ondoko marratik ez dio Pedro Netok. Area barruan, jokatu zuen, bere herrialdearekin. Eraso ezkeraldean, Palestra, pase area barrura, abantaila osoa. Alex Remiro jokalaria da, eta gol deixente egindakoa da. Erne erdiraketa, aldaratzea Fofanak, eta azkenean Robert Sánchezek harrapatu du baloia. Nioen hori ere nahiko du Realak. Zagertik gora, ez bakarrik Sučić, Takekubo arean sartu da, Japoniarra, jaurtiketa, oso kaskarra. Zulo bat zaukan, Jaurtitzeko eta erdiratzeko aukera ere, bai, azkenean lehenengo abagunea baliatu du, baloia sarian. Pasea aurrera, bikaina izan da pasea, erdiraketa eta azkenean baloia alderik alde, ertz batetik bestera, honik atera da Reala, oraingo honetan, Morgan Rogersek alzta berriak futbolean eta Espainiako ligan datozen aldaketak, barrarekin lotuta, epailen aldetik aldaketak egiterako. Hango taldea. Eta hortxe hasiko da, Xabi Alonsoren aroa Premier Ligeko aukietan. Xabi Alonsorena eta Arbeloaren ere bai. Takekuok falta atera ezkerrez, baloia zuzenean esira, aurrera jarrituko du Kubo, bikain, eskuinez egin du erdiraketa, eta bigarren jaurtiketa arriskutsua txuri urdinentzat, Jon Martinek egin du, gelditu bikaina Robert Sánchez atezainak. Hor garrantzia zen imate zaion ikusi behar da baita ere, hori txapelketa beraiek erakutziko digute. Lantaldea ondo kudeatu behar dela, minutuak eta banatu, eta hori bezain garrantzitsua lesioak ez azaltzea, eraso bat egin eta gero, eta aste asko izan zen errekorte bat, baloiari eutsi, bueltardia eman, jaurtiketa eta beste aukera hon bat. Jokaldi loratua, azkenean eraginkorra azkenean. Hiru aldizkinua egin du, ez? Eta ez zuen taldea trinkotzea, joan zen demoraldian Espainiako ligan gol gehien jaso zuen taldea izan zen Reala, eta historikoki hori ez da aurrera egiteko. Demorarekin talde modlagarria bilakatu da. Jokoan, baina bai partia kontrolpean nahi du, markagailuan aurretik dago, pixka bat itxaron. Gutxi azaldu da erasoa, baina aukera eman dio beste jaurtiketa bat, aukera ona Realaren laugarrena dagoeneko eta
gola, Bai. gol bikaina. Jaurtiketa ona nioen beste behin, mina handia egiten ari dira. Iristen diren bakoitzean Mataratzoren jokalariak eta ze zartako eman dion baloiari. Jon Mikel Aranburuk lekutatik ez da ohikoa, eskuin atzelariak golak egitea, baina ikusazue erintzeko gola Stamford Bridgeen, oraingo albiste onak Londrestik, Reala maila ona ematen ari da. Izan ere, zuek, Juanan, arratsaldeon berriro ere, 1987an, Romaridan Atletico Madrilen aurkako irabazi ondoren, baina kasualidadea aurten ere gauza bera gertatu delako, taldeak Jose Mourinhorekin, biriga jarraian irabazi eta 50 urte zeramatzan Londresko taldeak nagusi eta gaur bezala golegile atzelari bat, gorriti, orduko hartan, 2 golak berak egin zituen. Bueno, izako atzelari hasi dira golak egiten da ez da txarra hori. Maila handikoa, oso handikoa, ezkerra, nabaritu zen. Risek eta berriro ere goitik erraztasunak partidaren hastapenean bezalaxe eta Realak gola irentzi egin du, esan daiteke. Lehen zatian bezalaxe, Morgan Rogersek egin du bat eta usekoa, bigarrena Joao Pedrok. Erraz. Gauzak erraz egin dira, ez? Hobeto on behar du, ez? Gauza bada, bakoitza bere lan ondo betetzea, baina gero baita ere ingurua ondo zaitzea, ez? Laguntza asko eukitzea inguruak eta baloia daukana beti. Erne, berriro ere area barruan Chelsea, beste aukera bat, ondo orain bere zutoina ondo babestu du Alex Remirok, aurtik eta Joao Pedro. Ligako lehenengo partiduan egongo direnak. Cole Palmer eta Rhys James atzelariak egin du jaurtik eta kapitain lanetan. Normalena hori izango litzateke, gero bestela partidak oso sakabanatuta daude, Erne, aurtik eta alegina, arrisku bizia sortzen ari da bigarren zatian, Joao Pedro Brasilarra, eta lehen jardunaldi honetan Euskal talde bakarra izango da gaur. Alabez, Bournemouth kokatzen ikusita azken bi denboraldietan, zoragarria zen taldea, malo gusto. Frantziako selekzioan ari da. Bitartean, Cole Palmerren saiakera, baloia langa gainetik kanpora atera da. Azken unera arte, Manchester Cityk fitxatu nahi du Mikel Aranburu. Oskarson, pase atzera, aukerako baloia, Mikelentzat. Galante zingo ditu lehenengo baloia balora botatzea. Barrenetxea eta azken jaurtik eta Carlos Solerrek egin du. Nola hartuko zuten Enzo Fernandez eta horregatik. Agian armailetatik ere zira. Bideo nahi du. Bai, 28 urterekin. Sakon pasea, Joao Pedro berriro ere bakarrik geratu da. Eta errazegi ere oraingo honetan gola. Jokalari brasilarrak zuloa usaindu ikusi eta hirugarrena iritsi da Stamford Bridgera. Azken txampa zaila izango da Realarentzat. Bai. Erito, hasta que gola egin duena daukan, o pase egin duena daukan. Pasea zoragarria da.